baina guztiok batera saiatu guran botatzera, usteltzen hasia da bota. Ongi etorriak denoi, eta ezer baino lehen zallo bero bat Vilafrankatik, Kataluniatik etorri diren gure lagun guzti hauei. Si estirem tots, ella caurà, i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, ben corcada deu ser ja. Segur que tomba, i ens podrem alliberar. Bueno, Euskal Herria estatuta! Visca la pura lluna! Bi herri, bi estatuen bila, bi bandera amets bat, independentzia. Bon dia, benvinguts gent de Sopela, benvinguts als catalans de Vilafranca. Dos pobles, dos estats, dues banderes, un somni, independència. Kataluniako herritarrei lehengo ongi-etorria emateko, EH Bilduren izenean Sopelako alkatezaren Saioa Villanueva eta Mark katalanez egingo du bai. Gaurko honetan, gure akuilua herrien arteko elkartasuna da. Indarra berpiztu eta pertsonek dugun ahalmena bergogoratu egiten diguna. Beraz, eskerrik asko Euskal Herrira gerturatu zareten guztioi. Com ser agraït és una qualitat molt humil i forta. Moltes gràcies per haver-vos apropat avui a Sopela. I oferir-nos la vostra força i solidaritat. Euskal Herria errespetuz eta anaikidetza lantzera datozenak errespetuz eta maitasunez hartzen ditugu. Hori adierazteko dantzariek agurra eta agintariena dantzak eskainiko dizkigute.
bosgarren ekitaldian egon zineten. Zuen kultura ikusgarriaren adibide bat erakutsi zeniguten, eta EH Bilduren aukera babestu zenuten. Orain gurekin, sopelako zinegotzia eta hauteskunde hauetan hautagaia den Leire Pinedo eta Jordi. Gaur, hemen, Kataluniatik etorri zaizkigun lagun hauek gure desio berdintxo dituzte. Eurek hasi dute jada independentziarako bidea, eta hilabete barru ere hauteskundeak izango dituzte. Beraientzat, hauteskunde oso garrantzitsuak izango dira. Kataluniaren izatea jokatzen dutelako. Bi herri gara, bi historia ezberdin ditugu, baina biontzat 2012 funtsezko urtea izango da. Aurten biok independentziarako bidea hartuko dugulako. Aquí i avui estan els nostres amics i amigues independentistes de Catalunya i tenen els mateixos desitjos que nosaltres. A Catalunya ja ha començat el seu camí cap a la independència. En un mes hi haurà un procés electoral. Aquestes eleccions seran per vosaltres molt importants. Es juga el vostre futur. Som dos pobles, tenim dues històries, però pels dos aquest any 2012 és molt important, perquè som dos pobles que hem pres el camí cap a la nostra llibertat, hem pres el camí cap a la independència. Visca la terra! Gora Euskal Herria eskatuta! Gora! Orain zuen momentua da, zuen txanda da, hitz batzuk eskainiko dizuegu zuek hemen hitz egiteko eta jarraian zuen castells formatua ikusiko dugu. Ara és el vostre torn. Aquí teniu un micròfon per parlar i la plaça per ensenyar-nos el vostre castells. Eguerdion, Kataluniatik gatoz, Castellers talde gara, Vilafranca del Penedès herrikoak. Oso pozik gaude zuekin une honetan, egoteagatik. Eskerrik asko. A los castellers una tradición de más de 200 años de antigüedad, surgida en una zona concreta de Cataluña, entre las comarcas del Camp y el Penedès, de donde venimos nosotros. En los últimos 40-50 años, la tradición de los castellers ha llegado a toda Cataluña, a Cataluña Nord y a Baleares, a tots els països catalans. El meu país és tan petit que quan el sol se'n va a dormir mai no està prou segur d'haver-lo vist. Diuen les velles sàvies que és per això que torna. Potser sí que exageren, tant se val, és així com m'agrada a mi. I no en sabria dir res més. Canto i sempre em sabré campanar sempre es pot veure el campanar veí. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols
tenen por de ser massa grans, tant se val. És així com m'agrada a mi, i no en sabria dir res més. Canto i sempre en sabré, fem contrabandistes mentre no descobreixin detectors pels secrets del cor. I és així com m'agrada a mi, i no en sabria dir res més. Usteltzen hasia dago da, laizter horiko da, ikultza gongoror dikan, labultzanik hemen dikan, ikusiko de.